zein ezien orduan, bueno, karlistak ero hartu zabenak frankista poderra udaletxian, esan duzu aguasilla, ze jente zan? Bueno, orduen zan bat ania, baina hilda dare. Bai, esan. Ania. Bai, hori udaletxe egon zan, bai. Eta gazetako etxauna ero. Zu gazetan izan duzu zeu zer gazetan? Bai, ere amak guazan. Zure ama? Bai. Etxauna? Zein da etxauna? A ber, gazetan... Ba, ez dakit. Ez dakizu? Etxauna da, bai... Baina gazetako etxauna da, hor, hiru alaba zeuzkan. Ah, bai. Barrutikuak. Horren aitea. Horren aitea zan, karlista... Horren aitea zan, zera, udaletxeko alkatia ero, ba. Udaletxe konsejala, o... Bai, ero alkatia zan pelotari bat. Izagirre. Izagirre, zan alkatia. Bai. Eta hori, eta baita ere Igurixako, Igurixan danak hildia Igurixakoak. Eta nola esan Igurixakoa ez dakit ze izen euka. Guk izena bauzko, baina men ez dut baina... Han esatutzen etxaunak esatezen, ez dakit. Eta honek beste jaure gitarrak eta... Jauregi, zien. Hanguak, Igurixakoak. Horri ziren,